gaude 8. jornaldian Eibar Eskubaloia la Jota Zaragozaren aurka izango dena. Aquí estamos en la jornada 8 de la Liga Plata Femenina de Balonmano, que disputarán el Eibar Eskubaloia y el balonmano la Jota. Zaten da bakarrik ibertsko. No, bestiena, bai. Bestiena ez. Bai. Gure taldearen titularrak hauek dira. 33arekin estremuan Mara. 10arekin lateralian Naia de Castro. 9 zentralian Amaia. Beste lateralian 27arekin Lucia Zubizarreta. Estremuan 7. zenbakiarekin Maitane. Pivotean 5arekin Naia Benítez. Eta porterian 16. zenbakiarekin Lucia. Partidua ja hasita dago. Luciak Amaiari, Amaia Naiari, Naia Marari. Falta Maran kontra. Marak. Baloia berriz martxan dekogun. Amaiak Naiari, Naia jolasten dau Benikin. Lucia gora. Gola! Aupa Lucia! Luciak zabaldu dau markadoria gol horrekin. Hori da Maitane defenditzen. Eta Lucian geldialdia, baina falta izan da. Bai, eta zuekin Juneak Arregi eta Jonesotez mikrofonuan. Bai. Eta manduan kamera laguntzen eta dana ondo jartzen, Ane Zuzaeta. 73 baloiakin, lateralari pasau itzen dotza. Bota eta gola! Bat. Eibarkoak azkarazten dira. Lucian finta eta barrura. Ai! Penalti. Zeinek bota ingo da lehenengo penaltia? Dirudi mailan arazo bat egon dala. Ikusten dugu hor, Ane Treviño, botatzeko lehenengo penaltia. Baina partidua geldi dago, markadoria ondiokan ez talako martxan jarri. Oin haber lortzen duten arazoa konpontzia. Normalian Ane izaten da lehenengo penaltia botatzen da benak, aber gaur bai dekon suertia eta sartzen dau lehenengo penalti hori. Eta gero Lucia juten da, penaltia botatzera bebai. Ia zeitzen da benanek. Ikusi dugun baian arazoa konpondu indala, arbitroak kokatzen ari dira. Eta hor doia Ane, baloia eskuan eukinda. Ai! Tiro ona. Ordoia la Jota balonmano Zaragozan, kontra erasoan. Eta kanpora, 54 kanpora botatzen dau. Ikusten dugu zelan Eibarkoak egotzen dira berriz azkar bebai kontratakia, Naiak baloiakin, Naia Amaiari. Amaia! Falta! Garazi eta Malen doiazi aldaketak itxera eta urtetzen dira Lucia eta Naia.
Amaia baloiakin, Amaia Luziari, Luzia berriz Amaiari, Beni, Luzia, Naia, Amaia, Maitanek eta... Ai! Marak hartu! Ai! Zapaltzen... La Jota erasuan. Ikusi dugu oso defensa ona, Malenena. Hor Mara baloiakin, eta askarri ibili da gure Mara. Berriz ere Ibarresku baloia erasuan ikusten dugu. Hor... Naiaren urratsak. Hor doia 54 kontra erasoan eta gola. 1-2 markadorian. Eibarkoak ritmoak pizka zeitzi dute, eta lasai egingo dute erasoa. Bai. Hor doia berriz Eibar kontra erasoan. Baloia poliki mugituz, Beni ateratzen dute. Luzia... Ai! Maitane desdobla bitzen dau, hor doia Amaia, Luzia eta beste ekipuak baloia lortzi hartzen dau, kontra erasoan, eta Naiaren falta. Oso ondo, Maitanek baloia lapurtu dau, eta igotzen dira azkar kontra erasoan. Naia baloiakin, Naia Amaiari, eta Amaia bakarrik. Gola! 2-2 markadorian. La Jotakuak atakatzen. Oi! Maitanek baloia lapurtu dau, baina ez da ulortu baloi horrekin. Eta baloia kanpora. Gure atezainak baloia pasatzen dio Naiari. Berriz ere Garazi eta Malen doia saldatzera, eta urtetzen dira Luzia eta Beni atake posizional bat itzeko. Poliki, prestau itzen dira. Ordoia Amaia karreran, eta Luzia... Falta! Epailiak pivotiari esoratzia eskatzen dutza La Jotako defensari. Beni, eta Gola! 3-2 markadorian! Naia Benitezen gola, pivote oso ona. La Jotakuak erasuan. Eta oso baloi ona. Mara kontratakian, Mara, bakarrik eta gola! 4-2 markadorian. 4-2 en el marcador. Berriz La Jotan erasua. Poliki hasten dira mugitzen baloia. Estremua doblera juten da. Eta baloia lapurtzia lortu indau Amaiak. Bai. Botia lapurtzen hartz, igotzen dute azkar kontratakia, Naia baloiakin. Maitanek eta... Beste atezainak gelditu indau Maitanen jaurtiketa. Baina baloia kanpora junda, beraz, gure eskuetan gelditzen da berriz ere baloi hori. Amaia erdian, atakia agintzen. Berriz be Naia ateratzen dute.
Naia. Bakarrik eta gola! 5-2 markadorian. Gaurko egunean, Jone, oso pozik gaude, ikusten dugu gure grada guztiak izabeteta gauzela. Egia da, Eibarren sortzen girua eskubaloiakin oso politxa dela, eta urtean zehar bai mantentzia nahi dugula. Arrobitik datozen jendia eta kanpotik datozenak bai etxekoak izango bazia moduan sentitzen dugu eta etxia izango bazan moduan izatea nahi dugu eurentzat bai, eta gu bai oso pozik gauzo horrekin. Amaia kontratakia, Naiari! Gola! Oso ona, 6-2 markadorian. Lajotakoak poliki gotzen dute baloi hau, atakia kontrolatzen. Eta balomano lajotak entrenatzaileak tiempo mortua eskautu dago. Eta hemendik patxo badiaren nahi detzagu, Markeleri, badakigula etxetik ikusten dauela partidua eta bere amatxo Maialen eta bere aitatxo Uriri. Aparte bebai, Miren Elortzari, ez da bala ointxe gurekin zelaian, baina bete ongo da gure bihotzean. Bai. Espero dugu laizter bere belauneko lesiotik errekuperatzia eta... No! Eta urratsak. Lajotako lateralan urratsak zenbaki 73arekin. Eibar eskualoikoak poliki hasiko dira hurrengo eraso hau planteatzen. Berriz be Naia pivotea ateratzen dute. Naia baloiarekin, Naia finta eta falta. Mara baloiakin eta gola! Egia da aipatzekoa dela Mara juvenila dela ondiokan. Eta kristoneko denboraldia itzen da gure senior neskekin, eta hori bai aipatzekoa da. Espero dugu denboraldia hobetzen jutia, poliki. Eta balomano lajotaren gola oin. 7-3 en el marcador. Naia baloiakin, Garazi kontratakian. Garazik eta... Lajotakoak baloiari lapurtu eta kontraerasuan doiaz. Eta... Berrogeita lauari baloia erorin jako, eta berriz ere Eibar eskualoiko erasua. Bai. Ikusten dugu zelan Naia aldatzen da, urtetzen da Netreviño. Bai. 11. zenbakiarekin. Eta Lucia laterales aldatzen da. Bere aizparekin batera hemen estremuan. Defenditzeko eta atakatzeko oso pozik, eh? Bai. Bisak batera. Epatua dugu bai, talde honetan dauzela... Aizpa, Lenguzin... Eta asko. Bai. Bai, Lastreviño, ontxe bertan leire dagoala Alemanian. Bai, eta musu badi altzetzagula hemendikan, eta asko notatzen dugula faltan be bai. Asko notatzen da, be bai, partidotan Amaia Beni eta gola! Oso politxa da Amaia ikustia Benikin, dekonexinio hori. Lajotakoa kontraerasuan. Pentrala baloiakin, lateralan finta. Eta penalti. Eta 2 minutu Amaiarentzat.
besoa oratu diola dio epaileak. Eta 20. zenbakisa Loiarekin, penaltiko marran. Ea ber Lucia gelditzen dagoen penaltion. Eta ez da sartu gol hori, palora juninda. Eibarkoak baloiakin, eta poliki-poliki hasiko dira eraso hau planteatzen. Ikusten dugu Ramaia bankiluan, eta urten dela berriz Naia Netreri, Maitane urten da kanpora, Naia baloiakin, aipatu edo gauzela atezain barik, ointxe bertan, Netren jaurtiketa eta falta. Naia baloiarekin, eta 54 baloia lapurtzea lortu dau, baina banda izan da. Naia beni, eta penalti. Oin Lucia jungo da penaltia botatzera. Oso decidida ikusten dugu. Bai. Oso ondo botatzen ditu penaltiak Lucia, egia esan da. Hanek bai, bisak oso penaltirari onak dira. Lucia baloiakin eta gola! 9-3. Oso distantzia hon hartu dute gure Eibarko jokalarisak. Partido hau lasai jokatzeko, eta hemen gauzenak ez sufritzeko asko, bez? Bez. Lajotakuak baloiakin, zentrala eta Lucia! Lucian parada ikusi dugu oso ona, eta berriz Lajotakuak baloi hori lapurtzia edo hartzia lortu indute, estremua, eta Lucian parada berriz, pivotia, hogeiaren gola. Lugarren rebotia eta gero, Lajotakuak gola sartzea lortu indute, 9-4, 9-4 en el marcador. Ikusten dugu Jone Aldai urten dela estremuan, eta Irati San Martin. 22 eta 20. zenbakiarekin. Maitane eta bere aizpa den Amaia San Martinekin aldatu dira. Lucia baloiakin. Lucian finta eta barrura! Oso finta ona Luciana. Bai, egia oso finta ona dakala Luciak. Eta 14. Lajotakuak, bakarrik. Beso txarrarekin bota indau eta penaltia. Oin ez da jungo 20 penaltia botatzera, eta 27 bota egingo du. Barkatu, eskertisa da. Lajotan gola, 16, 10-6. Minuto 14 de la primera parte. Lehengo zatiko 14. minutua. Egia esan oso ondo ikusten dugula ekipua. Bai. Azkenengo aldian oso ondo dabiz entrenatzen be bai, eta oso lepolitxa da, ondo eruaten dira beraien artian. Bai, dana arrobitik, be bai oso hori bai asko itzen dau. Aipatzekoa da, be bai, plata negotia, arrobiko jokalare guztiekin, fitxaketa gabe. Oso politxa be bai. Eta asko esaten dau, talde honi buruz. Jone baloiakin, Irati, pasibo, Mara, bakarrik, gola! Upa Mara! Oso ondo da Mara, egisa da. Garrantzia handikoa da, bebai egotia estremo bat hor izadan azkatzen da bena. Konfiantza ematen da bena. Egia esan jokalari danak konfiantza asko ematen dute. Bai. Ze ikusten da talde lanian jokatzen dutela asko, ez bakarka, azkenian hori bebai. Lajotakuak. Mara. Baloia galdu indute, Mara kontratakian. Mara, finta eta gola! Oso gol politxa. Marak. Eta ikusi dugu zelan anima indotza Luciak, bera naiztak. Holako gauzak bai guri nos emozionan asko. Lajotakuak baloiakin, zentrala pivotiari.
27 baloiakin. Berrogeita seiak, bota, kanpotik eta gola. 12-6 en el marcador. Minuto 15-16 de la primera parte. Eibarkoak askar igotzen dute kontratake hori, Luzian jaurtiketa eta porterak gelditu indau. Lajotakoak berriz ere, askar igotzen dute baloi hori, Malenaja beran atzetik, gelditzen dira, berriz ere kontratake hau, agintzeko, lasai-lasai, gidatzeko, 48 aurtetzen da zentralian, aginduak ematen. Eta Luziak lortu hau lapurtzia baloi hori, baina azkenian lurrera junda, baloia galdu du, eta Lajotakoak berriz ahazten dira erasoarekin. Berriz be balomano Lajota erasoan, 42ak 46ari pasa, tiro eta Luziaren geldiketa. Oso ona Luziana bebai, aipatu da dugu, esan parada ona edo esan parada errez itzeko. Eskuarekin, lortu dago baloi hori esartzea porteriara. Luziak ematen daben lasaitasuna egia daka kristona dala. Bai. Entrenetan eta dana ikusten da. Dakala kriston potentziala eta niri asko gustatzen jata. Oso lasai egoten naiz. Anetre lurrera, Iratik lapurtzen da baloi hori, edo lortzen dau. Irati, Ane... Luzia bakarrik eta gola! Oso ondo sartzen da Luzia entre 1 y 2. Lajotakoak berriz ere atakian. 13-6 en el marcador. Berrogeita seiak baloia dugu. 48ari bota eta kanpora. Es verdad, Jone, tenemos que comentar que por lo que nos ha llegado, el equipo de la Jota es bastante nuevo, son jugadoras que eran juveniles el año pasado, si estamos seguras de eso. La mayoría, sí. Un equipo nuevo, potente, con ilusión, pues como era el Eibar Escuela hace 3 años, ¿no? Sí, la verdad es que sí. Se ve un equipo también bonito, unido, y la verdad que es bonito disputar partidos así, que no haya conflictos ni nada. Al final es un deporte, venimos a pasárnoslo bien, a disfrutar, y a todas nos une algo que es el balonmano y disfrutar de este deporte que tanto nos gusta y nos une a todas. Jone aldaien gola galdu indogu, oin Lajotakoak estremua eta gola. 14-7 en el marcador. Gaur ere aipatu da dugu, Labala Maialen, Juvenilla, gaur izan alda beran debuta. Bai. Espero dugu markadora holan jarraitzia. I aldaben minututxo batzuk bai berantzat hartu, itxia dakina itxen, ze ez dala gutxi. Eta bebai June dakagu hor, 31garren zenbakiakin, bebai Juvenilla. Ja aurreko partiduan hemen etxian debutatzea lortu zeban, eta esan duguna lehen, kriston potentziala dakaten neskak. Luzian gola. Kriston gola. En apoyo. Luziari asko gustatzen jako olako gola kitxia. Lajotakoak erasuan falta. Eta ze komentau bebai, 47garren zenbakiakin, gure bigarren atezaina, Miren Badiola, bebai Juvenilla. Juvenilla asko, platan, eta hori bebai talde moduan eta klub moduan asko esatia lortzen da hau. Lehen esan duguna, Jone, gure arrobia. Bai, aka, hori da. Eta holan urte asko jarraitzia espero dugu, uste dugulako gure esentzia dela. Ez da berdina lortzia fitxaketa batzuk eta mantentzia plata noiekin, baina hauek da bizitzen kristoneko temporada hasiera, eta danak urten dira hemendik, Eibartik. Txalotzekoa dana, oso harro gauz. Hemen taldekoa garenak da kanpotikan uste dut ikustia oso politxa dela. Eta espero dugu, holan, ja urtero jarraitzia. Hori da, azkenian hauek gurekin jolazten dute, eta entrena oso bai, eta bai. Muy orgullosas. Irati baloiakin, Ane, falta. Ane jokaldia astera doa, Luziari baloia, Luziak finta, eta... Anek baloi hori lortu du,
Ez dugu galdu baloian jabetza, hane baloiakin. Jakin dauzela pasibuan, eta bi pase uste dauzela. Eta ez dugu komentau, June atera dala, 31. Egisa da. Bai. Galdu indagu. Lucia, Marari. Mara. Bota. Luziak bota indau, ja azkenengo pasia zan, inbiar zebana zan, baina, bueno, atezainak bai beran lana ondo itxia lortu indau, eta gelditu indau baloi hori. La Jota erasuan. Oso ondo! La Jotakoa jundira pivotiarekin jolastera, Malenek baloi hori lapurtzea lortu indau. Gure kapitainak, Malen, Garasi eta azkenian penalti. Pivotiak baloi hartu dau, Garasi barruan zeuan, eta arbitruak penaltia pitau indut. 27. zenbakiarekin, La Jotakoak penaltia bota egingo du. Luziak eta... Bai, Luziaren geldiketa. Orain Naia Luziaren ordez atera da. Irati baloiakin. Irati, Naiari, Naiak. Irati. Lurrera eta falta. Hane, Mara, eta atezainaren geldiketa. La Jota erasuan, estremua bakarrik. Eta Luziaren geldiketa. 15-7 en el marcador, 7 minutu gelditzen dira bakarrik, amaitzeko lehenengo zatia, eta oso ondo ikusten dugu gure taldia. Hane zentralian, agintzen, barrura eta falta. Hane Iratirekin, Irati, Joneri. Jone bakarrik, erori inda, eta penalti. 2 minutu bebai, egia da igual hanka jarri etzala. Egisa Jonek lehenengo hartu da bela baloia, zegoan ja karreran, bestia berandu hau jarri da, naizta egon geldirik. Estremoak hartzen bau lehenengo baloia eta juten bada karreran, ikutu itzen badetza, beti izango da penaltia. Bai, eta uste dugu bai epaiak erabakiona hartu dutela. Hor dau Lucia, berriz be penaltia botatzeko itxaiten. Bai, prest. Lucia eta gola! 16-7, a más 6-6. Minuto 24 casi de la primera parte. La Jotakoak erasuan. Poliki, aldaketak itzen, 58 zentralian, agintzen eraso hau, aldaketa bat, laterala baloiakin, Garasin falta, baina azkenean arbitrak ez dute pitau, jarraitzen dute. Eta Naia... Berrogeita zortzia baloiakin, finta, Naiak baloi hori lapurtzia saiatu inda, baina azkenean ez du lortu, eta La Jotakoa jarraitzen dute baloian jabetzakin. Bai. Pasibuan dauz, ez dakiz zenba pase geratzen jako zen, uste dut 3, bai, atezainak 3. Ikusten dugu bai La Jotakoak, dauzela 5 pertsona, Jonen akzioa gaitxik. Bota eta gora! 5 minutu gelditzen dira bakarrik, 5 minutos para que se termine la primera parte. Maran aldaketa ikusten dugu.
Jone alda Imaran estremora jungo da, eta Maitane urtengo da berriz. Bai. Oina Ibarkuak dauz pertsona bat gehiago, superioridadea ondo jolaztia espero dugu. Anetre baloiakin, eta gola! Oso jokaldi honaka. Bai, aipatzekoa da, bakarrik bota egin dau. Bai. Eta isa eskuadrara, no? Bai, eskuadrara. Eta egia da estremoa bakarrik zegoala, orduan. Bueno, la Jotakoak baloiakin, pase txarra, hanken artetik, Nahiak eta gola! Nahia de Castroren gola, atezaina kanpoan egonda, gol politxa be bai. Bai, zaiak batzutan, Bai. Kanpotikan asko zerreze badala ikusten da, baina batzutan kalkulatzia ez da inerreza. Bai, guri berdina gertatzen jako ez da, aka. Bai, gokoldako golak askotan sartzen itxuz. Luzian parada, eta igotzen dute Askar baloia. Ordoia Naia, Iratirekin, Irati, Joneri baloia, eta gelditzea. Ikusita gelditzen dira Laisa 4 minutu, edo gutxio. Ingo dute atake hau lasai, buruakin. Bai, berriz be atake defensan aldaketak itzen dute. Ikusten dugu berriz hor erdian, agintzen. June ateratzen dute, Nahiak Iratiri, Iratik... Irati, bai, urratxak, bai. Aipatu dago, ja la Jotakoak berreskuratzen dutela kanporatutako jokalaria, uste osala estremoa, ez da gizartuan berdina edo ez. Baina, bueno, ja 6 pertsonan kontra daude. Ta... La Jotakoak, La Jotakoak ez dute ondo inaldaketak, edo Ibarkoak, ez dakigu zein izan dan. Arbitrura jungo dira oin maiara ikustera berse gertatu dan. Ibarkoen arazua izan dela uste dugu. Bai, uste dugu aldaketaren bat gaizkin egon dela. Ez gau ziur, bez, Bai, Ane Treviño eta Maitane Velasco aldaketa bat. Maitane uste dugu lehenu sartu indala, edo Anetre berandu, ez dakigu oso ondo. Baten bat gaizkin dago aldaketa hori. Orduan azkenengo 3 minutu hauetan, egon gara 2 minutu. Bai, jokalari bat gutxi haukin. Hori da joanen, oso ondo, esan. La Jotakoak baloiakin, La Jotakoak gehiago dauz. Abiltzen dute ondo superioridade hori, eta... Luziaren geldiketa. Hori da joanen. Ontxe lasaitasuna eskatzen da, bat gutxi hau egunda jakinda, ez dakagu prisari, gainera 3 minutu falta dia bukatzeko, orduan prisa gabe itxia ondo etorriko jaku. Aldaketak da bizitzen, Eibar eskualdeko taldean, atezainak kendu indute, eta ikusten dugu berriz ere atera bitzen dutela. Maitane uste dugu kanporatutako jokalarisa izan dela, ane zelaian dagoelako. Eta berriz urten da Mara, beran estremora, Jone... Naia eta gola! Gola! Oso ondo Naian finta, eta 2 minutu! Oso ondo endau Naia. 26. zenbakiarekin hori da. Bai, Naiak oso ondo endau, 2 minutuak hori ateratzen, eta ontxe, bost-bosten aurka, ez da aka, 2 minutu eurentzat, eta bai guretzat. Hori da, uste dugu guk gero gongo garela igual azkenengo minutuan edo 20 segundo gehiago batekin, baina bestela, lehenengo zatiko azkenengo minutu hauek, duten kontra jolaztu ingo dute. La Jotakoak egisa da ontxe 6 pertsona dauzela, atezainak kendu indutelako. La Jotakoak pivotia bakarrik eta penalti. 7 metroko... Luziak baloi hori gelditzea lortu bindau, Garazi edo Malen baten bat barruan zeuan, eta penalti. Ez dakigu berriz ere 27ak bota ingo dagoen penalti hori edo ez. A ber, ez, 58. jokalarisa jungo da penalti hori botatzera. Luzia prest. Luzia... eta... kutzia lortu dau, baina azkenian 58. jokalaria gola sartzea lortu daue bai. 19-8, 19-8. Minuto casi 29 de la primera parte. Sin prisa, ahora... Eibarkoak ere atezainak kendu indute, 6 pertsona daude jolasten.
Irati eta bakarrik. Bai. Bakarrik zegoan Irati eta gol politxain dau. Hori da, eta ze ondo erori da, bebai, Bai. Importantia da bebai, ondo erortzia, ze gero da kasu zen moratoiak, egun batzurako bebai badiaz. Hori da. La Jotakuak baloiakin, atezaina bebai kendu indutela ipatuia da. 44a, 27, bakarrik eta falta. Defensa oso gogorra, Eibarkoen partez. 20 segundo, gelditzen dira bakarrik. La Jotakuak jarretzen dute baloian jabetzakin. 44an finta. Estremua, zentrala, kamar segundo. Garazi. Falta, eta nik uste hemen amaitzu gala lehenko nik uste hemen ez dakit botatzia, falta botatzia nahiko duten, bestela hemen bukatuko zan. Uste dugu bota ingo dutela, ume batzuk urten dira ja jolastera zelaian. Kriston goguakin ikusten danez. Oso politxea da ikustia zelan atxedenian urtetzen dira zen guztia, jolastera, azkenean Eibarren dagoa sentimendua eskualoian gaitxigan bada oso handiza. Eta 48 baloiakin, falta hori botatzera, juningo da. Eta gora. Ba hori, lehen aipatzen dugu bazena, oso politxera bai Jumiak hemen esku baloiaz gozatzen ikustia. Eta neri behintzat asko gustatzen jata, ez da aka, ez da eki. Bai, neri bai, azkenean gu Eibar eskualeko jokalari moduak, holan jarraitzia eta gure kluba aleketa handizena izatea bilatzen dugu. Nik bebain ere burua ikusten dut hor pixkat oindala urte batzu txikia ginean, hor atxeden aldia zanean baloi eskuan hartu eta pixka jolaztia. Eta hori, azkenean ikusten dugu zelan gelditzen dira zenean 2 minutu edo ametzeko partidua, jartzen dira danak presto. Hor barandilla, gorrian. Barandilan aber zeintzuk hartzen duten porteriak, azkenean 2 porteria bakarri dauz. Lortzen dutenak oso pozik pasatzen dut atxeden aldia, bestia ja, ui. Eta 8 porteria ongo bazian bebai, 8ak egongo zian beteta. Hori da. Bueno, bigarren zatian ikusiko gara.
Falta. Lajotakuak ateratzen dute falta hori. 58 baloiakin eta Garasin falta. Baloi hori galdu dute Lajotakuak, Eibarkuak askar igotzen dute, falta bat indotzate Naia de Castrori. Eta poliki ingo dute gure erasoa, bai? Bai hori da. Hasiko dira, aldaketak itzen, ikusten dugu bai berriz ere Lucia, Amaia eta Naia urten dirala, hasierako berdinak. Maitan estremuan, Mara bestian eta Naia pivotian. Amaia galoia galdu da, azkenean epailiak falta pitau indute. Bai, hori da. Amaia berriz be baloiakin, Amaia barrura arte eta 7 metro. Lucia, Ane, zein jungo da penalti hori botatzera? Ane ikusten dugu prest jartzen dagoela, baloia ontxe hartzera doia. Eta uste dut bita bitzen dutela beti ez da, bi penalti eta bi penalti. Ez dakigu, uste dut baiet, batzutan bai gisa da itzen dutela batek faiatzen da benian doia jarrian besteria, baina uste dut bestera dela bita bi. Eta Anen gola, 7 metroetatik, 28 markagailuan. Balonmano Lajota estremora, 28 eta Luziaren geliketa. Hemen estadistika batzu ditugu zure aurrian, naiz eta 28 egon markagorian, ikusten dugu faiatutako jaurtiketak berdinak izan dirala, 150. Exactamente, Baina, hala ere, Eibarkuak bota dituzten tiru guztietatik 160 sartu indute, eta 128 Lajotakua bakarrik. Hori da. Eibarkuen gola, Lajotakuak baloiakin, eta erasoa prestatzen bebai, 58 erdian, zentrala. Luzian gola uste dut izan dela, ez dugu ondo ikusi, ze estadistikak ikusten gau bazen, baina uste dut Luzia Zubizarretan gola izan dela. Ikusten dugu hemen eta 7 metro Lajotaren zat. 7 metro oso argixak, aipatzekua da hori. Eta miren, juvenila ateratzera doia, ia 7 metro horre gelditzea aldaben. Hemendik sorte asko mireneri, eta, 58 baloiakin, 7 metrotan. Miren. Kanpora. Eibarkuak baloiakin, 28, 22-8 markadorian. Minuto 3 y 8 segundos de la segunda parte. Eibarkuak baloiakin, Lucia erdian, Lucia finta. Eta falta. Nahiko gertu zeuan de los 6 metros. Epailiak falta bat pita behin dute. Eta beti epaiak errespeta egin behar diaz, azkenean bai... Kirola aurrera eramateko beharrezkoa dira zelako. Hori da. Lucia baloiakin, Lucia falta. Aipatu da Lajotakuak baloi hori lapurtzea lortu indutela, baina epailiak lehenu egondan falta pitatu indute. Pasibo, Naia baloiakin, Mara, bi pase bakar gelditzen dira, nik uste hau azkena dela, Beni baloiakin, eta hemenik penalti bat ikusin dugu, baina oso argi ikusi dut, baina ontxe berdan esan duguna ez da. Bakarrik berai dira gintzen duten bakarrak, eta hori errespeta bain behar dugu. Lucia... Barrera bat da bizitzen, uste dugu azkenengua dela, Lucia baloiakin, falta eta kanpora junin da baloi hori. Lajotakua baloiakin. Berriz erasoan. 58 baloiakin. Naia hor ondo ibili da. Hor. Eta... Baloia eskutik erorin jako, berriz hartzia lortu bindau eta falta. Lajotakua jabetzakin jarraitzen dute. Epailiak partida gelditzen dau, baloi bat dago, ume bateri erorin jako.
lehen esan duguna, da oso emozionauta, jolasteko, eta hemen zelaian ikusten dituguz gradetan 10.000 baloi olakoak. Epailiak baloia atera du, eta berriz ere baloia martxan. Mara, eta guretzat baloia. Ez, la Jotarentzat baloia. Bai, pivotiari pase hori juninda pixkato rairera, Garazi hartu da, baina 6 metro barruan zeuan. Berriz ere beste baloi bat zelaian. La Jotakoak ez da oso pozik, ikusten dugu. Egisa da gelditzia holan minutu batian bi aldiz, baloi baten gaitxik ez dela... Pixkata rarua bai, hau. Egisa da, normalien ez da pasatzen. Igual behin bai, baina bi minutu bat daño gutxi hautan oso rarua iruditzen jaku, baina bueno. La Jota, eta... gora. Jaurtik eta hori oso gora junin jako. Ibarkuak erasoan, Naia baloiakin, Naia Garazi, eta La Jotako atezainan parada bat ikusi dugu, bai, hankakin, Jone? Bai, oso parada ona, egia esan da. Oso no atera dau baloia, eta hori bai aipatzekoa da. Naiz eta beste taldekoa izan, bai oso atezainan ona dela bai izan dezakegu. Bai, olako paradetan beti... txalotzekoa bai. Hori da, Lucia baloiakin, Amaia, bakarrik, lortzen dau, eta penalti. Oin Anetre jungo da, penalti hori botatzera. Bai. Uste dut lau penalti edo 3 egon dira zelaia. Bai. 3 barrura, laugarren abe bai. Anetre baloiakin, amago bat, eta gola! 4 de 4, Jone. Bai. Menudos golazos. Bai. Egia esan da, estadísticamente, un 100% en los penaltis, ¿verdad, acá? Hori da. La Jotakoak uste dut bai, no? Bai. Azkenian bai penaltisak sartzea garrantzia handiko izaten da, normalian partidua nahiko parkatuta dauanean nor ikusten da ber zelando jasen. Eta hori, txalotzekoa. Bai. Ibarkuak baloiakin, aldaketa batzuk, ikusten dugu zelan... Bueno, uste dut pega bila jundala Naia. Amaia erdian, agintzen. Ordoia Naia, Lucia baloiakin, eta gola! Oso gol politxa bai. Hori da, kanpotik, bai. Neri olako golak asko usta utxe jataz. Bai, neri bai. La Jotakoak erasuan, estremua, eta azkenien ez da gotako. Kontratakea gelditu eta lasai hasiko dira berriz atakatzen La Jotakoak. Y desde aquí les deseamos también una feliz vuelta a los de Zaragoza, que sabemos que vienen desde lejos, y esperemos que su vuelta a casa pues esté bien, y un beso también a todos los que nos ven de streaming desde allí, a todos los del equipo de balonmano La Jota de Zaragoza. Muy bien hablado, Jone. Aipatu behar dugu bai, ez dugula komentau, La Jotako estremoak sartu indabela azkenengo gola, 24 markadorian, 24-10, Eibarkuak baloiakin, erasuan, Lucia erdian. Lucia Amaiakin, Naiakin oin, eta... Ui, balonmano. Naian pasia lapurtzia lortu egin dau 9. jokalariak, 27 erasuan, eta gola. 24-11. Oso ondo indute oin La Jotakoak, egia esan ondo aprobetxau dute bai kontratake hori. Ikusten dugu Eibarkoak asko animatzen euren ekipoku eri bai. Eta berdin, La Jotatik berdin. Azkenian bai, bestien falluetan edo ondo egotia, konzentrauta eta aprobetxatzen jakitia garrantzen dikua da. Faltan atake, pitabin dute epailiak, kontratake bat indute La Jotakoak, atezainak pivoteari pasabindetza, azkenian pivoteak ez dago hartu ondo baloi hori, eta Ibarkoen erasua berriz ere ikusten dugu. 9. minutuan gaude, Eibarko ekipuak ez dago aldaketa bat bez edukio indiokan. Berdina dauzela ipatu behar dugu, oso ondo, egisa esan.
Ui, Maialen uste dut ateratzera doiala. Bere, ui, Maitane eta... Gola! Ze politxa Maitanen gola. Ikusita bai Eibarkoak hartu dutela kristomentaja, doia zela 21, uste dugu dala momentu perfektua urtetzeko Maialen. Lehen esan dugun moduan, juvenila da, lehenen urteko juvenila. Hori da, bai. Gisa da dauala entrenatzen platako taldiakin, izango zen bera lehenengo partidua kategoria honetan, ez da kategoria erresa. Konparauta juvenilletan jokatzen daben kategoriakin kriston aldaketa da, baina gau seguro oso ondo ingo da bela, eta espero dugu gaurko partidua perfecto izatea. Miren bebai ikusten dugu doia la porteriara. Lehenengo urteko juvenila bebai. Mirenen partidua hau ez da izango beran lehena, baina beti partidua guztiak ondo hartu da diraz, bai? Azkenean, lehenengo urteko juvenila izan da, ez dozu beti platekin jolazten. Eta presiñoa, bai? Lucian Finta, Maitane... Hori da, Jone, esaten dozuna, ondo kontrola bengo dutela uste dugu. Eta hori da, espero duguna. Amaiak baloia galdu indau, la Jotakuak erasuan, 28, eta azkenean ez da ulortu baloi hori hartzea, oso luze juninda. Eibarkuak erasoa, lasai. Amaia erdian. Jugada bidaltzen, Amaia. Naia atera dute pivotetik, eta... Hemen ikusten dugu dauzela oin 3 primera linea, 3 aldira zela izan bai zentralak, bai lateralak. Bai. Eta 7, ui. Naia Benitezek usteot min hartu da bela Gerrian. Edo Gerrian, ez dakigu hemenik ez da oso ondo ikusten bez, Andoni urten da, espero dugu ez izatia ezebez, azkenian... Oso jokalari garrantzitsua da. Bai. Naia. Eta pertsona ona, lagun ona. Bai. Espero dugu benetan... Denbora asko doia lurrian, hor gora. Lortzen dute eta... Ez dakigu ze pasauko dan. 11. minutua da, oin Andoni urten denez egon behar da 3 atake bankilloan. Bueno, seguro gaude ez dala... Ez pasauko, jokalari gogorra da, pertsona gogorra eta danakin aldau. Hori da. Lucia 7 metrotan. Bai, lehen komentau duguna, euneko penaltiak sartuta. Oin bosgarrenan bila, Jone? Bai, hori da. Hor doia Lucia, eta... Gola! Tesaina asko aurreratu da zieran, gero berriz atzera junin da. Bai. Eta Luziak sartzea lortu indau. Oin la Jotakuak erasuan, bat gehiago daude. Oin atera da Maialen. Hori da, Maialen debuta. Bai, oso pozik gauz, eta espero dugu bere lehenengo partidua oso ondo jokatzia, ze badakigu aldabela egin. Badakigu urduri egongo dela, normala da. Baina, bueno, ez da erreza bez hastia jokatzen zure debuta defenditzen erdian, eh? Hori da, bai. Txalotzekua, Jone, txalotzekua. Eta hor ikusten dugu June bebai, urten itxen dala, juvenila bebai, beran bigarren partidua. Bai. Ontxe berta. 6 markadoria, Naia baloiakin, Naia! Ui, oso justo, bai, ez da daka. Bai, lasai zarralko zan penalti bat, baina bueno, falta. Ez dakagu prisari, bez? Ez. Bentaja hundi sartu dugu markadorian, eta ui, urratxak. Urratxak edo dobliak, ezakit. Ez dakit. Bueno, baloia galduin da Eibarko taldiak, la Jotakuak erasuan, bakarrik erditin, eta 27 gola, 26-13. Ikusten dugu zelan Eibarkoak prestatzen dute beraien erasoa. Lasai, Amaia erdian agintzen. Hor Naia, Lucia Maitane, oso paseona eta... Ai, geldiketa. Atezainan geldiketa. Bai. Ez dakitze eskuakin edankakin gelditu indagoen atezainak, ez dut oso ondo ikusi, baina... Usto tankakin izan dela, motzera bota dabela Maitanek, eta usto tankakin gelditu dabela. Baina, bueno, oso ondo bebai beraientzako. Bai. La Jotakuak erasuan.
Ikusi dugu Garazi erori indala, ez dakik dudan norkatila, ez dakik mina hartu da bene edo ez. Garazi ikustu torkatila min, arazo asko unkitzen ditula. Hori da, egisa da, eta espero dugu ez izatea ez ebez. Hori da, eta Mirenen geldiketa, ez dugula aipatu, baina Mirenek... Lehen esan dugun moduan benekin, Garazikin berdina pasatzen da, garrantze handikoa da Garazi defensan, atake hontan. Oso arroka, oso arroka. Hori da, oso arroka. Eta espero dugu ez izatea ez ebez. Hori da. Ez dugu oso ondo ikusten Garazi, baina, bueno... Amaia baloiakin, Amaia, galdu dau baloia, la jotakoak jundira eraso bat itxera, baina azkenean epailiak falta pita bindute. June baloiakin hor 7 metro, 9 metrotan barkatu. Amaia, Naia. Ruzia Luziakin, Amaia... Eta Junen gola. Ez dakik da Junen lehenengo gola doez, baina bueno, Platan jolasterakuan eta gehiago juvenila izan da, gol guztiak... Oso garrantzitsuak. Hori da, Jone, oso pozik gaude. Lajotakuak erasuan eta gola! 48. 48 jokalaria bebai oso ondo... Malenek bota eta gola! Gure kapitainaren gola. Oso kontzentrauta zeban Malen, ikusi da Lajotako atezaina zebala porterian, zebazela aldaketa bat itxen, eta azkenian nor notatzen da zeintzu dauzen partiduan eta zeintzuk ez. Hori da, bai. Olako gauzak, beti aprobetxo dira zela gola askarrak, eta garrantzitsuak. Igotzen diranak, bai, danak. Pivote, Lajotako pivotia baloiakin. Eta postera. Palora juninda, epaileak ez da bezo espitatzen. Mirenek bota, baina ez, beste atezainak hartzea lortu dago. Malenen berdina juninda itxeran ikuste, ez da izan Malenentzako paseo bat edo ez, baina bueno, urrengoa lortu ingo da, bela ziur gaude. Lajotakoak erasua edo baloia galdu indutela ipatu dugu, eta berriz ere Ibarkuak... Baloia dute, hori da. Eskuetan, Ja, heldu gara 15. minutura. Bigarren zatiko erdia ja pasatu inda. Ikusten dugu zelan Maitane eta Luzia aldaketak inditxusten, urten da Irati, Luzian partez eta Jonen partez, barkatu Maitanen partez, Jone. Naia baloiakin, Naia Amaia, Amaian pase, Kristoneko pasia, ikusi barik Joneri, Lajotakoak falta bat indotza Joneri, gure ustez barruan zeuan, baina bueno. Baina hori lehen esan dugune, ez da azkenian atezainak esaten dutena. Gu hemen gauz partidua komentatzeko eta ez arbitratzeko. Orduan hori. Barrura! Amaian pasiak pivotieri beti da... Politxak. Show, eta Jonen gola. Hau zabal. Eta balonmano Lajotan... Tiempo muertua. Hori da, bigarren uste dela. Bai. Andoniko indokan ez da bezkatu, Andoni Ibarko eskualeko entrenatzailea da. Eta 9-9, Jone, zelan ikusten duzu partidua? Nik oso ondo, egia esan komentatzeko eta ikusteko politxa. Hori da, eta gauz oso lasa ez, gauz sufritzen. Ez, bai. Orduan partido politxak ikusteko hemen. Aipatzekoa da gure lehenengo komentazinua dala. Hori da, gure lehenengoa espero dugu ez izati azkena. Hori da, ze gustora gauz hemen. Bai. Eta hori, etxian, azkenean hemen etxian, ordu asko... Hori da, Jone, ordu asko sartzen dituz hemen polian, guretako gure bigarren etxia da. Eta egotia hemen komentatzen lehenengo taldian partidua guretako bai. Bai, politxa, oso politxa. Eta aukera berrisa, eta... Bai. A ber, zelan amaitzen dan partido hau. Eta hori, lehen esan duguna, hasi dira zela temporada oso ondo. Uste galdu dutela bakarrik partidoa. Bai, hemen etxian izan zala. Hori da, beste danak irabazi. Txalotzekoa. Hori da. Oso arro. Ondala 3 urte gehuazen horrazkenengo partiduan Eibarren. Amasei izan zala. Amasei, egisa da. Irabaztia edo empatatzia balio eskua zan guretako. Eta zenean empatau, bai, amasei izan zan. Nik uste izan dela lehenengo aldia, igual lehenengoa ez dakit, baina polia zuan oso beteta, etorri zan jende asko.
espero dugu aurten bebai egotia polia holan. Bai. Ez da bakarrik partido garrantzuetan jendia etorri bihar, danak dira garrantzia handikoak. Hori da, Jone. Eta ber, Maialen atakian, Maialen Marari, Maialen lehenengo atakia. Bai, aldatzera jo ningo da, bakarri defendidu ingo dauala uste dugu. Bai, hori da. Erdia Malenekin. Garazi eskina batian da, Minakin uste dugu. Irunekin bebai, aipatzekoa da Irune Castro gure jokalaria lesionauta dagoela. Eta hemendikan animo asko jaltzen dizkiogula bebai, eta espero dugula bebai kantxan ahalik eta lehenen egotia. Hori da, Irune ikustiako lasten da beste show bat, zelan defenditzen daben. Ataka bebai, estremo oso ona. Bai. Irati baloiakin, Iratin finta, lurrera, gola, baina... Urratxak esaten dute baiak. Pasibon, ez da falta bakarrik pase bat, hori da, barrera bat zitzen dute danak. Irati botatzera, nahiko urrun jarri da, 27 falta itzeko prez dau. Ez dakik uze pasauko dan, Irati baloiakin eta falta. Berriz be pase bat gelitzen da, eta ointxe Ane izango da. Anek hartu eta bota eta atezainak ondo hartzea lortu du. Lajotako kontraerasoa eta 27ak gola sartzea lortu bindago aipatzekoa da. Atezainan pasia oso ona izan dela. Batzutan ez da erreza itxea olako pasiak eta gutxio oazenian Eibarko hiru jokalari beran inguruan. Eta bai, aipatzekoa da hori bebaiaka. Naia baloiakin, Naia Joneri, Jone bakarrik. Bai. Berriz ere falta bat indotza 24, baina barruan zeuan eta 7 metro argi-argizak. Hoi Luzia juningo da, berriz ere repitatzen dau. Bai, esan duguna lehen, ez da, aka? Lehen esan duguna. 6ak izan dira barrura eunekoakin eta Luzia doia eta barrura. Oso ondo. Oso errez itxen dute, baina ez da inerreza, Ez. Gu horren adibidea gara, Jone? Bai, por lo que sea. Oin Lajotakoak erasuan. 48 erdian agintzen. 3 atera dute pivotia, eta atakatzia... bai, hankan eman detza. Eibarkuak baloiakin, askar igotzen dute baloi hau. Irati erditik, Irati finta eta... kanpora. Kanpora, baia tiro, kartofe. Oso ondo Maialen. Pase hori mostia lortu dau. Maialen Kerrek, 32 zenbakiarekin. Beran debutian, Bai. Oso ondo ikusten dugu Maialen ez da. Bai. Nik konfiantza askokin ikusten dut. Hori da, azkenian inbia duena, bai? Jolasterakoa, azkenian dakasun... Urduritasunak etxian laga, hori da, pankilloan. Eta dana emotera. Ane baloiaki... Barruan uste zegoela nire bai, baina bueno. Falta. Ane Iratikin. Ordoia Mara, gola! Aipatu da dugu, uste dugula Marak bebai euneko euna sartu dagoala, no? Bai, uste bai ez. Ez dau fallau bat, bez? Lajotakuak pase txar bat egin dute, Eibarkuak zehazki Luziak errekuperatzia lortu indau, Eibarkuak kontrarasuan, Maialen baloiak... Jone... Bai! Bularrera bota indetza, menez mal ez dala izan arpegira. Ez dela kriston mina eta 2 minutu izango ziren Jonentzako. Baina ikusi dugu zela neskatu indetza oso azkar barkamena. Hori dala garrantzitsuena, azkenean... Aipatzekoa da bebai. Azkenean ez dugutzen naita eta tezain batentzako bebai, askotan ez dute ondo hartzen, normala da. Zauzo hor porterian, de repente jaurtiketa bat aurpegira. Ez dala polik izaten, eta oso gertu. Lajotakoak kanpora eta Eibarkuak baloiakin. Bai, berriz be atakian. Bederatzi minutu gelditzen dira. Bai. Luzia erdian, baloiakin, Luzia Ane, Irati,
Irati Junekin. Falta, ez dakik guze pita hori dagoen epailiak, baina, falta bat. June oso bakarrik zeuan, baloia eskuakin. Hori da, gisa da. Lucia bakarrik erditik, ze ondo sartu inda Lucia entre 3 y 2. Bai. Balonmano la jotak hor, eta... Miren geldiketa. Bakarrik sartu da 27, gisa da. Eze bazen oso kontzentrauta edo lan esateko moduan bai barkuak. Da, bueno, Mirenen geldiketa, perfecto. Bai. Aipatzekoa bai. Hori da. La jotakoak, 46 ardian. Pivotiak jolastera jonin dira, pivotiak ez da hartu. Mara erasuan eta 48 edo 46 uste dut, barkatu ekipo. Eraso hori gelditzea lortu gindau. Eta Ibarkoak poliki-poliki azten dira berriz ere, atakatzen. Hori da, bai. Ordoia Ane, Junekin batera. Lucia baloiakin, Lucia Mara. Ane Iratikin, Irati Anekin. Ane barrura, Mara. Pasibo, lau pase, lehenengoa erabilin dute. Ane kaurtiketa. Eta tesainan geldik, eta egon lajotakuak erasoan, azkar igotzen dute eraso hau, 46 pivotiakin, pivotia, Mirenen geldik, eta baina epailiak falta bat pita bindute. Egia da oso defensa honen dutela Eibar taldiak. Bai. Defensan oso garrantzitsua da hitz egitea, ez da aka? Bai. Guri askotan esaten digute hori. Bai, baina, bueno, ikasten gabiz, ez jone? Bai. Ez da gainerreza, ez? Egunero zerbait ikasten da. Hori da, pase txarra lajotakuak, gora junin jako 46ari, Luziak lortzen dau. Eta berriz ere, Eibar erasuan. 32-15, jone, eta gelditzen dira 6 minutu. Bai, hori, esan dugun hasieran ez, taldia oso ondo dau. Ikusten dugu berriz Maialen urtetzen dela. 32 zenbakiarekin, hemengo lateralian, posposik, beran debutarekin, gero berakin ageritzen dugun berba, jone? Bai, seguro. Hontxe jungo gara bukatzen danean partidua neskekin hitz egitera, beti moduan. Bai. Ane baloiakin, Maialen. Maialen Junekin, Zeona, Mara. Zeona, tesainak, bai, gora ipatzekoa da, bi geldiketa. Segundo batian, Maialenek baloia lapurtzea lortu inda, baina epailiak falta pitatzen dau. Bai. Ikusten dugu grada pizka torke jatzen. Bai. Aipatu da dugu guri eskakulasko gustatzen olako jarrerak. Uste dugu gure kirola murgiltzen dela gana errespetuan, eta hori da transmititu dia duguna. Hemen dauz ume asko. Azkenian, ekarri dira 7 pertsona jolazten beste 7 pertsonan kontra. Eta eredu, azkenean gu bai eredu gara. Hori da, eta epailiak bebai, pertsona dira, akatsak itzen dituzte. Bu moduan ez da, aka. Eta hori da, ez da dana txarrer hartu behar. Maialen erdian baloiakin, finta, Irati. Bakarrik eta baloia galdu indau. Nik uste pase bat indotzala Juneri, baina zeu bazen hor defensa asko eta ez da lortu pase hori heltzia. La jotakuak baloiakin, gelditzen dira 4 minutu, 32-15. Hori da. Ikusten dugu hemen aldaketa bat la jotako taldian, 28 estremora sartzen da. 28, 27arekin, barrura eta 7 metro. Bai, nahiko argixak izan dirala uste dugu. Aneri irabazin dotza bizkarra, eta hori, ez dakigu zein jungo dan botatzera. 20 uste dut, doiala nahiko decidida edo. Bai, prest ikusten dugu 20. Porteria pixkat mugidu indala ikusten dugu, eta... Kutu! 20an gola. Pena, ez... Lehen esan dugu penalti guztia jundin dira zela barrura, baina lehen uste dut lajotako batek bota indagoela kanpora. Bai, egia. Bat kenduta partidoko beste penalti guztia jundira barrura, bai? Bai, egia hori.
Maialen baloiakin, Iratikin jolasten, Maialen, Irati, Mara, gola! Euneko euna. Bai, gure Mara, ez? Ai, gure Mara. Ze txikia eta ze Ze handia, ze txikia eta ze handia. Hori da, bai. Ai, Maialen baloi hori lapurtzea lortu bindau, Jun erasuan, ai, bestialdian biratzeko mazean, hori da. Mara berriz, eta gola. Oso ondo, hanek ikusi dau Mara bakarri zegoela hor aurrian, eta perfecto. Lajotakoak erasuan, zehatu indira estremuakin jolasten, Jone heldu bindau, eta azkenean ez da bota. Bi minutu terdi gelditzen dira bakarrik. Partioa maitzera doia, eta gure lehenengo espitzak edo, gure lehenengo aldia bebai hau itzen, bebai amaitzengo da, Jone. Espero dugu gustatu izana. Penakin hartzen dut nik hau amaitzia, Bai, aber urrengo jornadan hemen... Ai, behitxu ikusten dugu hor baloia gelditzen dara porterian ataskauta. Hori bai indarrak imota da bela. Ostras, indarra. 2 minutu. 34-17. Minuto 28 de la segunda parte. Ze esan aldugu ja, Eibarkoak ja berriz beste partio bat irabaztia lortzen dute. Ez dakit honekin gelditzen dira zen bigarrenak ligan. Bai, oso goian. Kien nos diria guri oindala 3 urte oin egongo ginala hor goian, bigarrenak ligan. Bai, nik uste bai, esfortzu guztiak bere frutuak bai ditxula, eta hau horietako bat dala, entrenadanak oso ondo entrenatzen dabiz, pretemporada bai gogorra izan zen, eta nik uste hau dala merezi dutena, ez dala dana suertia. Oi, Maialen gola! Lehenengoa, ez, Jone? Bai! Ze pozik. Bai, bankillo dana altza huinda txalotzeko gure Maialen den jokalariari. Ai, lajotako estremuak bota indau. Traesainora junin da jaurtiketa hori, nahiko ajustauta, zeuan hor eskuadrara, baina azkenian ez da utopau eskuadra. Komentatzen gehoazen ez da, dana ez dala suerti azkenian. Hori da, eta nik uste bebai, gora ipatzekua dela, oindala 3 urte egon zirazela temporada guztia galtzen partidu isa guztiak, eta ez zutela jeitsi burua, hori da, egon zirala denbora guztian lanian, eta azkenian ointxe lan hori ikusten da. Irati baloiakin, Irati Marari, Mara, lajotakuak baloi hori lapurtzea lortu indute, hanek berriz lapurtu indau, eta kanpora. Eta bebai komentatzia da txarreta honetan egotia oso erreza dala, baina txarretan egotia ez dala erreza. Eta ikusten dauzen guraso, familia eta eskubaloia gozatzea gustatzen jasen guztiari bebai eskerrak ematia hori, indala 3 urte hauetatik hemen egon diala. Hori da, azkenian ointxe egotia eta talde honen partizatia erreza da, baina guraso guztia, juten dira partido guztietara, Zaragozan, Lleidan, ez da importan unizatia partidua, ze oindala 2 urte edo aurrek urtean egon ginen Lleidan, ointxe Zaragoza, eta gurasua juten dira, orduan hemendikan. Bai, musu potolo bat. Oin azkenengo eta gola. Eta hola namaitzen da partidua, Jone, 35-18, azkenengo ekintza edo izan bezan penalti bat, nik uste, penalti bat barrura jutia. Hemendikan bebai eskerrak lajotari eukidaben jarrera gaitzik, bai, azkenian gisa da Eibarkoak lortu indutela bentaja hori hartzia denbora guztian, baina lajotakoak ez dute jeitsi burua en ningún momento, eta hori... Hori da, bai, eta hori esan duguna lehen ez da, espero dugu vuelta etxera ona izatia. Hori da, lo volvemos a repetir, Jone, que igual no nos entienden, ¿no? Eso es. Vamos a dar las enhorabuenas o las gracias a la Jota por la actitud que han tenido, porque no han bajado la cabeza aunque los de Eibar le hayan sacado ventaja desde un gran momento, y eso es lo que es una gente o un grupo con buena deportividad, y esperemos que el viaje y la vuelta a casa sea muy buena para ellos. Y que nos volveremos a ver seguro y que les deseamos todo lo mejor que les pase en la liga. Y a ver qué pasa cuando juguemos en Zaragoza, ¿no? A ver qué pasa, ahí nos volveremos a ver. Y ahora un aplauso para nuestras chicas, que la verdad que se lo merecen. Bai, dira guerrera batzuk, eta beraiekin ikuste jungo ginala, ilargira, bai, no? Bai, edo nora. Bueno, gu June Akarregi, Jone Sotez, eta hor kamaran... Eta hor goian Ane Zuzaeta. Eta posposi gaude, gure lehenengo partidua holan
ametu dalako be bai. Eta komentatzea da senior betikan gatozela. Hori da, senior be. Haupa senior be. Bai. A ber, senior be, a ber zelango jazen. Eta hori, musipotolo bat, txalo bat be bai balomano lajotari, torri sarien guztion hori ona ikustera, eta etxetik ikusten zauzien guzti hori. Musu bat, eta hurrengora hartu. Eskerrik asko. Bai, agur.